Bai, hoixe? Arratsaldeon lagunak. Orain... Barkatu. Arratsaldeon lagunak. Orain, beste pauso bat. Hori da. Eta... Mesedez. Pauso txiki bat. Herri txiki batean. Bai, entzun. Entzun, bai. Herri txiki hori lesaka da. Herri zaharra eta polita. Herri zaharra eta polita. Aizu, non dago telefonoa? Hor, taberna horretan. Edo bestela plazan. Eta plaza non dago? Kale honetan, eskuinean. Eskerrik asko. Agur. Agur, bai. Iu? Egunon, telefonoa? Gela horretan. Ez, hor ez dago. Han dago. Kaixo ama, zer modu zaude? Ni ere ondo. Bai, lesakan nago. Bai. Bai. Bai, ama. Beno, ama, gero arte. Muxu bat. Agur. Zenba da? Utzi. Eskerrik asko. Eta orain zer? Pilota partidu bat. Ongi. Eta frontoian non dago? Hala, han dago aguazila. Aizu? Frontoia non dago? Frontoia? Ezkerrean. Ongi. Eskerrik asko. Kaka zarra. Jendea dago frontoia. Lasai, lasai. Entzun! Gu Gipuzkoarra gara. Ze, partidu bat! Gipuzkoa eta Nafarroa.
falta? Hemen. Zuek ase. Zer modu zaude? Ina. Non? Hemen, buruan. Bota. Ba. Ordu bata da. Agur. Agur. Moko bat. Eta ardoa? Hemen dago, motxila honetan. Mendizabal, 4-2-1-5-0. Mendoza, 2-7-6-2-1. Mercader? 4-2-6-2. Merino. 8-6-2-1. Dentista. Miña. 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 Gurpila. Gurpilak. Gurpil haundia. Gela. Gela haundia. Gela. Mahai haundia. Mahai txikia. Mahai txuriak. Kupel haundia. Kupel txikia. Kupel txikiak. Sagardoa. Sagardoa? Ala. Ardoa. Sagardoa. Sagardoa. Ezkerra. Eskuina. Eskuina. Ezkerra. Bazterrean. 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 Buru haundia. Buru haundiak. Burua. Zenbat? 6. Zenbat? 8 peseta. Zenbat? 6 urte.
Pixka bat. Pixka bat. Zenbat. Pixka bat. Patxarana. Bai, pixka bat. Zenbat. Denak. Zenbat? Denak. Denak. Ez. Bat falta da. Orain! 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 Lasai. Lasai, lasai. Lasai, lasai. Hartu krema. Bestela... Ez ireki, bestela... Kaixo. Kaixo. Non? Hemen edo bestela hor. Hor. Etorri, etorri! Etorri. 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 Bai? Hola, hartu telefonoa. Hartu. Hartu. Hasi. Amaitu. Hasi. Amaitu. Amaitu. Hasi. Kaixo, Araxi. Zer modu zaude? Ongi, eskerrik asko. Hemen nago, prest. Zu ere prest zaude? Orain eta hemen magoa. Burua. Zenbat? Sei. Zenbat? 8 pezeta. Zenbat? 6 urte. Pixka bat. Pixka bat. Zenbat. Pixka bat. Patxarana. Bai, pixka bat. Zenbat? Denak. Zenbat? Denak. Denak. Ez. Bat falta da. Orain!
Orain! Orain! Lasai. Lasai, lasai. Lasai, lasai. Hartu krema. Bestela... Ez ireki, bestela... Kaixo. Kaixo. Non? Hemen, edo bestela, hor. Hor. Etorri, etorri! Etorri. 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 Bai, hoixe? Arratsaldeon lagunak. Orain... Barkatu. Arratsaldeon lagunak. Orain, beste pauso bat. Hori da. Eta... Mesedez. Pauso txiki bat. Herri txiki batean. Bai, entzun. Entzun, bai. Herri txiki hori lesaka da. Herri zaharra eta polita. Herri zaharra eta polita. Aizu, non dago telefonoa? Hor, taberna horretan. Edo bestela plazan. Eta plaza non dago? Kale honetan, eskuinean. Eskarrik asko. Agur. Agur, bai. Yep. Egunon, telefonoa? Gela horretan. Ez, hor ez dago. Han dago. Gu Gipuzkoarra gara. Ze, partidu bat? Gipuzkoa eta Nafarroa. Non dago falta? Hemen. Zuek ase. Zer modu zaude? Ina. Non? Hemen, buruan. Bota. Ba. Ordu bata da. Agur. Agur.
liburuko bat. Eta ardoa, hemen dago, motxila honetan. Mendizabal? Lau. Kaixo ama, zer modu zaude? Ni ere ondo. Bai, lesakan nago. Bai. Bai. Bai, ama. Beno, ama. Gero arte. Musu bat. Agur. Zinbada? Utzi. Eskerrik asko. Eta orain zer? Pilota partidu bat, ongi, eta frontoian ondago. Hala, handago aguazila. Aizu? Frontoian ondago. Frontoian? Ezkerrean. Ongi, eskerrik asko. Kaka zarra. Jendea dago frontoia. Lasai. Entzun! 2-1-5-0. Mendoza. 2-6-3-2-1. Mercader? 4-2-3-2. Merino. 8-6-2-3-1. Dentista. Miña. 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 Gurpila. Gurpilak. Gurpil haundia. Gela. Gela haundia. Gela. Mahai haundia. Mahai txikia. Mahai txuriak. Kupel haundia. Kupel txikia. Kupel txikiak. Sagardoa. Sagardoa? Ala. Ardoa. Sagardoa. Sagardoa. Ezkerra.
Eskuina. Eskuina. Ezkerra. Bazterrean. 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 Buru haundia. Buru haundiak.